Herri honek mila aukera eman dizkigu bizitza eta kirola eta politika eta militantzia eta jaia eta borrokak nahasteko. Horregatik, herri honek 2 urtez behin bere euskara guztia makiltxo batean sartzen du eta puntatik puntara 200 kilometro besterik ez dituen herri honetan 3000 kilometroko omenaldia ematen dio malkoei eutsi ezinik, arro herri. Horregatik, urte oro aurretik izandako borrokei omen egiten diegu. Nola ahaztu 1976ko martxoaren 3an poliziak langile asanblada erraldoi bat 1000 tiroz lehertutako haien seme-alabak garela. Horregatik ere, badakigulako zer den maite ditugunengandik edo maitatzen gaituztenengatik urrun egoteak, inposatutako bakardadeari urtarrilero Bilbon 100.000 pertsona elkartuz erantzuten dugu. Badakigulako zer den erbestea, errefuxiatuak izatea, migratzaileen seme-alabak izatea, oldartzen gara xenofobiaren aurrean. Horregatik, migratzaileak seinalatu zituztenean, plaza honetan bertan Gora Gasteiz anitza oihukatu genuen. Eta horregatik oihukatzen dugu egunero ongi etorri errefuxiatuak. Badakigulako Gazan botatako bonba bakoitza Gernikan, Durangon edo Otxandion bota zituztenen gorroto berdinarekin eginda daudela. Amorru eutsirik oihukatzen dugu Palestina aurrera edo Sahara hurra. Horregatik gure abertzaletasuna ezer baino lehen internazionalista da. Eta gure anai arreba latinoamerikarren borroketatik ere ikasi genuen oihukatzen que aquí hay un pueblo digno, carajo! Gure memoriaren, gure bizitzaren orrialderik politenak kolektiboak dira. Eta emozio horiek markak utzi dizkigute. Martxoaren 3an lagunaren odolarekin norbaitek guztion izenean justizia idatzi zuen. Ikurriña Everesten puntara eraman genuen Martin Zabaletarekin, nuklearrari ez esan genion eta Sevillan Giraldilla izan ginen. 574 aldiz kantatu dugu falta direnak oroitzeko. Onar dezagun, Euskal Herria da superpotentzia emozionala. Eta kantuz sortu ginenez, kantak egin dizkiogu gure abenturei, gure borrokei eta gure ametsei. Así que sí, cuidado, somos los mismos que cuando empezamos. Baina orain askoz gehiago gara. Aldarrien enborretik sortutako zuhaitz ardazka gazteak. Eta urepeleko artzaina bezala oinazez ikasiak. Horregatik batek gose diraueno ez gara asetuko, noski kantu bat garela Jon. Eta edozein herriko jaixetan, milagarren txosna txanda egin eta gero, kantatuko dugu bizitza usteltzen ez bazaigu hitza. Irulegin, agian, zorioneku izan ginenetik, mila aldiz erori eta mila eta bat altxa gara. Hemos mirado muchas veces al cielo con rabia entre los dientes, con ganas de llorar. Negar egin dugu bai, eta malko horiei esker, orain itsasoa gara.